kaixo hasiak. Egunon, Ongi, arras ongi, eta zu? Ongi? Ne Kristofoko nituen hasiak etortzeko, ze egia esango deu, aspalditik hitz deu eta ez deu kointziditu. Baiet, gainera, haure erran behar da, justuki, idatzi zenidan, galde egiten bertze pertsona baten inguruan, eta ni justuki herrira bazonera etorrian nintzen, eta hortaz ere erran izun. Aizu, aspaldi idatzi zenidan, eta karo, ni Madrilen, eta ez da inerrexak egiten batzuetan itzorduak, eta bitu, bentxe. Esaten genuenez, konexio hori dakagula eta... Egia da, zen, justuki, idatzi zenidan, herriko etxeko atea sartu ireki, eta amarekin lehenbiziko hitzak solasten. Bai! Begira, batzutan, gertatzen da, pertsona batek jakin gabe, ez dakit gertatu zaizun, baina batzuetan gertatzen da, konexio hau. Pertsona bati idatzi eta une horretan pertsona hori zugan pentsatzen ari, edo une berezi bat bizitzen ari, eta mezu horrek ez jakin ez zertan dabilen, ez da? Bai? Egizte zaizu. Hori da. Bueno, hasiak biak lorituzu, lehenengo napagazaga, napagokoa, agaiozekoa, hori da. Okrezbanago, eta biak lorituzu, jumonezkoa ez ezagunagoa dokagun abeloa, dala gizarte integrazioa, zergatik ikasi zenuen. Begira, hau, ez dut biografitan jartzen egia da, eta hau ni Madrilen eta orokorren aspaldi aritzen naiz gizarte arloan lanean, ezta? Zergatik? Beti dindanik, gazte-gaztetandik erresumintzen eta rindik, ez naiz erresumintzenen bertze pixka bat bai, baina munduko injustizia eta gehien bat ere, pentsatzen nuen, aukera horretan, ezta? Nolatan, lan egiteko aukera hori, jendeari ahalduntzen, ezta? Eta ahalmenak ematen eta erraminta horiek, ezta? Orduan, egia erran beti izan dut, sentsibilizazio soziala, kolektibo desberdinekin edo sufritzen dutenekin, ezta? Eta baita ere pixka bat erromantiko xamarra, baina unibertsitatean mundua aldatu nahi genuen, ezta? Bertze mundu bat eraiki eta inoiz ez da berandu, ezta? Baina, sentsibilidade horrengatik, eta zer diren gauzak, ezta? Nik ez nuen inoiz burutan izan, buru gaixotasunak, gaixotasun hori aitzin egin bat dieten pertsonekin lan egitea, ezta? Nire familian izan dira kasuak eta ingurunean, eta azkenean bizitzak ere eramaten zaitu, zuk espero ez duzun toki horretara, ezta? Horrela? Ez nuke dramatizatu nahi ez, baina gogorra izango da abelo horietan lan egitea edo egotea edo. Bai eta ez, enuke erranen dut, behar da, 12 urte daramazkit arlo hortan, kasu honetan buru gaixotasunen arloan, lehenago immigrazio arloan, adin txikiko subsahariarrekin egin dut lan, hazi historiak ere kontatzen zizkiguten. Egia da, ni ez naiz lanera pertzepzio horrekin joaten. Egia da, kailua egina dagola ere bai, eta erramintak ere nik ere baditu dela pertsona eta profesional gisa, eta pertsona horiek haunitz eskaintzen didate. Haunitzetan kontua da pertsona horiek oso bakarri daudela. Eta behar dutela... Apoio horiek. Bai, kariño pixka bat, guztio behar dugu. Entzun gaitzaten, ez da? Pixka bat. Eta azkenean hortzen zara, zuk izan dezakezu edo gizarteak edo auzokideek perspektiba bat pertsona baten inguruan, zezakarra den, edo zeinen pertsona zaila den, eta azkenean bada animalia piztia zauritu bat bezala, ezta? Kosta egiten zaiona komunikatzen, bere barna atazka horiengatik, eta batzuetan
Eta azkenean egia erran, nik gozatzen dut lanean, Eta irri egiten dut, eta pertsona hauekin saiatzen ere hurbila izaten, ni ez dut profesional gisa nire perfila galtzen, oso garrantzitsua da empatia eta hurbiltasun hori. Eta hurbiltasun horrekin, konfiantza irazten duzu pertsonengan. Nikoi denboakin neixoko biltu, eta kritikatuak izan baina bete zaidoza. Ni ikasile lehenengo nina izela eta nire ideekin aurrera beste minik ez egiten dioran bitartean. Hori da bizitza ere, eta zuk hor daukazu asko haunitz erratiko ere, bai? Hori da. Zure esperientziagatik, suposatzen dut ere, segur nago gonzarela, jende profesional desberdinekin harremanetan, eta batzuk jatorragoak, besteak seriosoagoak, ezta? Hori da bizagotea azuko finean, eta nire oso aberazgarri sentitzen jende ezberdinekin interaktuatzea eta... Desberdina gainera erakusten digu, begirada desberdina. Hori da. Eta toki desberdin batetik, ezta? Ze askotan kosta egiten da, baina ze kostatzen da minutu batez. Begitaka begiratu eta esan zer esan edazu. Bai. Edo egun honak ematea eta zer modu zauden galdegitea, ezta? Bai. Azkarrik goaz egia da bizitzen, ezta? Azkarrik goaz, bai. Bai, eta azkenean galtzen ditugu esentzia bak, ezta? Igual esan diazue, baina zer eman duzu zer eman duzute gizarte integrazioko esperientzia hauek. Asko, haunitz, izugarri. Ni haunitzetan etxera joaten naiz, asebeteta, neka ginda ere, bai, batzuetan burua ere, bari, Madrilen haunitzetan autobus hartu baino, eta beharrik, oinez ibiltzen naiz haunitzetan, eta horrela ere burua erlaxatzen du zen. Zer eman didan, hurbiltasuna, eman dit, sentsibilitatea ere lantze hori, eman dit, hankak lurrean izatea, eta empatia ere bai, ezta? Edo errealitate guztiak desberdinak direla eta konplexuak direla ere bai. Eta aurre juzguak alde batera uzten, hau da, haunitzetan gertatzen zaigu profesionalai ere, Adibidez, familia bat kritikatu, uste dugulako ez dutela familiakide hori laguntzen. Baina ezin da, aurre juzguak ez dira onak erabiltzeko, zeren zuk ez dakizu zer realitate bizi duten. Eta azkenean, bizitza eredu bezala lagungarri diren istorioak dira. Eta erran bezala haunitz, hasi naiz pertsona bezala, eta bizitzan ere, pres bazaude aditzeko eta ikasteko, tonalitate desberdinak eskaintzen dizkizu, ezta? Komentate dugu pixkat, gizaten integrazioa, Madrid ikasitako esperientzia, baina asiak lagetxe batez ere ezagutzen dugu idazle moduan. Zuk uste? Zugatik idazketa mundua edo integrazioak bultzatu zizuk edo lehendik dator. Lehendik dator, bai. Dator, nerabezaroan, ahotsarekin hitz egiten ez nuen baliabiderik, nik. Ezin nituen, barnean nituenak adierazi soinuekin. Hau da, orain aurrera daramagun elkarrizketa honekin. Ezintasun bat nuen, tapoi bat nuen, korapilo, erraldoi handia nuen. Hortaz, hartu behar nuen horri, itxuria eta boligrafoa idazteko. Eta nire baitan ere banituen, nolabait adierazteko banuen beharra handia. Nola sentitzen nintzen, edo zer bizi nuen, gainean erabezaroa ere ez da arresa denendako, ez da?
eta azkenean idazketa sortu zen, terapia gisa baita ere, pixka bat nire baitakoak ordenatzen, urteak, daramazkit ordenatzen, eta orain bertze ikusmira batetik idazten dut, ezta? Eta baita badago hor, horro bat, edo barne dei bat, edo behar izan bat, bultzatzen hauena, modu inkonstiente batean, edo konstientean, idaztera. Gorputzak eta buruak eskatzen nau. Haunitzek, haunitz joaten dira, mendi batera, nire saiatzen ez, baina mendi batera, eta horrek eskaintzen die kristongo baretasun haunitzek, elizetan kausitzen dute errezatzen, ezta? Fedean, bai, haunitzek bertze esparruetan. Niretzat, poesia eta idaztea bada, bai, nire baitako errezo hori, baretasuna bilatze aldera, eta gehien bat hori, estabilitate bat zugeran, ez? Hori da guztiz, azkenean, gertatzen da, ni ongi nago egun batez, idatzi, eta idatzi dituenak irakorritea, aizu, baina nondik atera zaizu, alako iluntasuna, edo alako gogorkeria, eta gero ere, idazten jarri, eta zuzeu ere, egunean zehar aldatu ere, horrek ere, idazketak ere gamaten zaitu sentimendu batera, bertze testuinguru batera, eta ere, arrotzen dizutelako barneak ere, ez? Eta azkenean, hori da, bizitza azken finean ere, mamuei begiratzea, beldurrei aurre egin izatea, idazketa ere bada, ausardia izatea ere, zuk erran duzun bezala lehen, sentimendu horiek azalerazten, ez da? Utzuko zenelako asmaketa bat, asmatu ingoaz, eta okoko banago esan lasai baino, eguneko bat idazte zenunez. Eguneko bat, bai, idazten nuen. Hori ez dakit nuen izanen den eguneroko hori, baina nik ere egia da, gaur egunean ere maite ditu dala, egunerokoak idazten dituzten egileak, dietario horiek, errealitatetik hurbil diren testu horiek ere maite ditut. Eta? Nik idazten dut goizego eguneko bat, zegoetik, historia luzea da. Bai? Baina idazten ez bat, bagoan sortze zait, egonezin bat, antzietate puntu bat. Zuk ere hori bizi duzu. Bai. Eta laguntzen dizu idazteak? Aizko. Baietz. Bertezeko lasaiutzen, egunerokoa da pixkat, fum, bronka, ez bronka baino gogorago, nire buruagan gogorago, eta gero bestate aldutatean poesia. Hori baita terapia bat, baina ja gozatzeko. Bai, ez da? Plazera sentitzeko. Eta dago alderdi estetikoa ere bai, hor dago musikalitatea, hizkuntzarekin jolas egitea. Daude bi alderdi horiek edo baita ere, ez da? Bat katartikoa eta hor gure barrunbeak ere askatzen ditugu tartean. Eta dago bertze bat, bizitzarekiko lilura, ez da? Eta gauzekiko lilura gure testu inguruan, ez da? Pertzepzio hori, bizitzaren finitasuna, tartean, azkenean, betiriko galdera hundiek ere zamatzen gaituzte, ez da? Heriotzak, bizitzaren joateak, zahartzaroak, zailtasunei aitzin egiteak, ez da? Tartean. Poesia idatzi duzu, zegoet, eta nio jakineko nuke, zegoetan kokatzen zeak poema bat idazteko. Bitu, nik beti musika jartzen dut. Bai? Beharrezkoa dut musika. Nik ezin dut. Ez? Kontzentrazioa galtzen duzu. Bitu, baietz, isiltasuna ere garrantzitsua da, Ni maite dut isiltasuna.
beharrezkoa da. Beharrezkoa da. Musika da bada, moizetan musika behar dut. Eguneko eta gero musika. Esten duzu? Eguna ondoa izteko. Eta zer maite duzu musika munduan, ze musika edo talde gustoko dituzu? Begira, bertezak pedante xamabana. Bai. Euskal musika. Bai. Benito Lertxuni, Mikel Laboa, Xabier. Klasikoak? Bai. Guanago, aizako baga egingo duzu, baina, bueno, berdin ditu. Ene kantakekin, ene kantara umentzako talde bat. Eta nik uste umentzako musika egitea. Eta lauesa. Ez, bitu, gomendio bat bota barra izut. Nik badakit Olatz Salvador hemen izan zela, zautzezula? Olatz, musu bat! Hori da. Eta haun itzaitu dut bere azken diska, Madrilen ikusi genuen zuzenean, eta kantuan aritu ginen. Eta gomendio gisa, ez dakit ezagutzen duzun, azken aldean haun itzari naiz aditzen, Berde Prato. Bartxako izut idatziz, Ane Arsuaga da, Tolosarra, eta euskal musika berritzen du, bere proposamenarekin, Pasako izut? Ikusiko, Bai. Hortxe, garrantzitsua da, baita hori deskubrimenduiek, eta baietz. Eta zurezat ere, hor, elkartitatu berriak hartutzeko. Asiagakasoko lagundu bete nago, bakazu zelbaki hau, todo pesadito, eta behak ematen dit zelbaki. Zuk aldetu, bai, karo. Eta zentzan lehenengo arteazen du liburu. Berezen, liburu txiki bat, bazaudete izenpean ilustrazio, Juan Angel Perotxena Baztandarraren ilustrazioekin atera zen oso gaztean nintzen, zen nahiko poesia sozial eta politiko, arran dezagun, ez nahi zorin identifikatuta sentitzen, baina hasiera garrantzitsuak dira eta bidea irekitzea, ez da, gaina Baztango gazteek lagundu zuten liburu hori ateratzen eta tabernetan da saltzen zen. Bai, nire biografian ez dakit, ez dut jartzen, liburu gisa plaket edo, liburu txiki bat da, emozionalki garrantzitsua, eta gero, ofizialki edo liburu gisa, hasi nintzen begira zer diren gauzak, Nafarroko idazle gaztelaiaketa batera bidali nun liburu bat, eta Angel Erro poetari esker, gaztelaniera egin zuen itzulpena, epailek irakurtzezaten, ezta? Finalista izan nintzen, hor? Eta kontua da, liburu elebiduna nuenez, pentsatu nuen, eta uste dut Madrilera joan nintzela bizitzera, Espainiako argitaletxetara bidaltzea, eta azkenean Sevillako argitaletxe batek argitaratu zidan lehenbiziko liburua, azken bala deitzen da, liburu ere nahiko, nire harremana liburu horrekin ere zaila da edo berez poesia nahiko krudela da, ironikoa da, euskal gatazka ere tartean dago badu zertzelada batzuk, eta nire harremana ere ez da erresa liburu horrekin ere, zeren ausarta izan zen edo nahiko gordina, baina estetikoki eta joan nintzen gero bertze gauza batzuk lantzen, gero ere egia da. Ongi da ere, lehenbiziko liburuekiko ez izatea harreman hain hurbila, oso urrun sentitzea edo batzuetan egile haunitzek ere eskutatzen dute lehenbiziko liburuen agerpena ere, eta uler dezaket ere, zeren bada bide horretan prozesu bat. Eta giazki ni identifikatutetan sentitzen naizen lehenbiziko liburua Atakak da. Alberdaneakin atera nuen Atakak liburua, eta hortik aurrera bai, euskeraz eta gaztelaniaz, Madrilen biziz naizen ez duela 14 urte terdi, gaztelaniaz ere idazten dut, eta hortxe, bai, behar baino gehiago argitaratzen dut, baino, hortxe, ibilbide. Argitaletxeak pozik edukiko dituzu, ez?
Galdetu barko zaie, baina nik uste dut, hola, nirekin hurbilak izan diren argitaratxe edo editoreak bai pozik daudela harreman pertsonala ere badugulako, ere bai, badudot zenbait editoreekin, eta egia da ere, aitor dizut gauza bat, nik ere maite dut argitaratxeak deskubritzen joatea. Hau da, badaude argitaratxe batekin argitaratzen duten egileak bizi osoan, edo urte luzez, pixkat aldaera batzuekin, baina nire kasuan, egia da irrika berri bat argitaratxe desberdin batekin argitaratzen joatea, eta ere, bertako dinamikak ezagutzea, nola lan egiten duten, eta deskubritzen joatea. Eta gertatu zaite euskaraz, eta gaztelania zele, argitaratxe pixkat desberdinekin ere egon naiz, edo bilia naiz, eta beti erraten dut, Mercedes Sosak kantatzen du, gracias a la vida, que me ha dado tanto, ni oso identifikatua sentitzen iz kantu horrekin, egiarran. Literatura ez da nire bizibidea, baina asko ematen dit. Inogoina, ikusi. Bai, oso gutxi, egia da, guztiz. Eta oso pozik sentitzen ez ere, sortea daukat ere, gurasoak enredatu ditut, eta emanaldiak egiten ditugu gurasoek, nire senarrak, eta nik neuk, nire testu askok hitz egiten dute sorterriaz, eta baita ere, aitarekiko harremanaz, ezta? Nire aita aizkolaria, herrikirolaria, orduan, gure arteko erlazioak une desberdinak izan ditu, eta nire testuak mintzo baitira, bertzeak bertze, gai horren inguruan, eta sustraiez, korapilloiez, egiten ditugu emanaldi performatiboak, non tartean, egiarran, aizkolarekin aritzen daita, arpanarekin, amarekin, intxaurrekin, eta senarrak ere, prestatu du horrelako musika komposizio batzuk, minimalak direnak, ari bat ere suposatzen dutenak emankizunean. Eta hori biltzen gara, iriz-iri edo deitzen gaituzen tokitara, hor biltzen gara. Espero dugu horrela jarraitzea, eta zure hasia mila esok bihortzez etortzea gari bainetan. Plazera handia izan da, banitungo gogaina zu ezagutzeko ere baita ere, eta bitu. Segi ere horretan animoa unitz, eta goza dezazun ere, urrengo elkarrizketetan ere. Plazer bat. Mirareko irako goga ikusi musua hundi Bai, noski. Agur. Agur, ongi zan.